dana batera lotua zen, langileria zen kalean, gogoa zuen, borrokatzeko gogoa, manifestapena, greba, eguneko ogia zen hori. Langileria Burgosko prozesutik lantegitara juntana, lehen aipatu bezala, eta nik uste dut aipatu behar dara, haize berriakin, eta horria sartuko ginakek gertakizun politikuek eta ekonomikuek nolako eragin izaten duten. Oin dira, 39 urte, Gasteizko prozesuen nola talka egiten duen, izugarri izan zuen, enpresa baten hasi eta Gasteiz guzti gelditu zuten plataformak lan baldintzen aldekuekin, asanbada ziren konflikto erantzunaren iturri, eta horrek, norabait, lehen aipatu bezala, langileriei haizea hori berriaren zerbait ematen dio. Baina esan Gasteiz bakarrik, Tolosaldian, nigo gogoratzen ez, geratua izan zala, astebete baino gehiago egunek, eta espetxean bukatu zutela, bate baino gehiago. Gero, Iruñean zen Potaza inguruen izugarrezko ere borroka, eta norabait, Bizkaian eta horrela, enpresa handietan, baina txikietan ere bai. Eta hor, kokatu behar da, garai hartan ia, langileria hasi zala, lantegitako plataformak sortzen, herrietako plataformak sortzen, eskualdetako plataformak sortzen, eta baita ere herrialdeko plataformak sortzen, sindikatuek baino gehiago orduen zan komiteek beren koordinazioen araberan funtzionatzen zutena. Orduen horrek usten da, izugarrezko salto bat eta izugarrezko borroka mota pila zegoela kalean. Hor lotu behar dugu, beste elemento bat, da Burgosko prozesu pasatu barri orduen, eta norabait aurkitzen dugu berri do, esate baterako txiki eta otagi eta frapekuen erioz kondenak eta hori. Orduen, ez egon salto horikan lan borroka eta horrea dana batera lotua zen, langileria zen kalean, gogoa zuen, borrokatzeko gogoa, manifestapena, greba, eguneko ogia zen hori. Eguneko ogia. Eta lan baldintza nahiko txarretan ogi hori. Zeren eta propaganda, buitatzen duen, bienamita zelan, ala bezala. Da horrek usten zen, ze egarri zegoen langilerian herriaren inguruen. Egarri izugarria, frankismoakin bukatu eta beste senatoki batera sartzeko. Guk garai hartan hitz egiten duen periodo prerevoluzionario eta alako gauzekin.